estem fent i organitzant una xarxa d'observadors de drets humans que estaran per tota la ciutat, també hi ha advocats en cas de detencions i tot i una sèrie de psicòlegs per donar suport a la gent en cas de que visqui situacions complicades a nivell emocional fruit de la repressió. Esperem que no passi res, però estem preparats primer per prevenir, perquè sentin i tinguin clar que els estem mirant, que no tolerarem cap vulneració de drets humans i en el cas de que es faci per poder respondre de manera col·lectiva i perquè la gent no es senti sola. Euskal Herrian badago sare bat, abokatu sare bat, askatasun kolektibetarako abokatuak izeneko abokatu sarea. Bertako kidea naiz, beste hiruzpalau kiderekin batera etorri gara ona, eta bueno, ikuskatzaile lanak egin bai, baina gurea gehien bat asesoria eta babes juridikoa ematea da. Guk herri mugimenduarekin egitegu lan Euskal Herrian, eta bueno, bertan ere herri mugimenduarekin batera lan egingo dugu. Bermatzeko bai biharko referenduma bide honean dijoala, baita ere gaur eta bihar artean burutuko diren mobilizazioetan egon daitezkeen arazoak, ba bueno, kudeatzen laguntzeko eta ba bueno, beti ere bertako mugimenduaren esanetan. Babes moduan elkartasun keinu bezala eta bueno, baita ere bertatik Iriria elkarteak ba bueno, eskatu zuelako nazioarteko abokatuen laguntza, ba, kudeatzeko, bueno, lan handia dagoelako juridikoki egiteko eta horregatik gaude hemen. Bueno, gu gomidatu gaituzte Bartzelonako ba, bertoko eragile sozialek eta mugimenduek eta apur bat ibiliko gara bihar domeka ba, eskola gure kasuan Poblenon ba, apur bat begiratzen, egongo gara ikuskatzaile, ba, begiratzen prozesua garbia dela, ba, bermatzen pableta dago zala, ez dagoela inolako ez beharrik ez eser, eta zehose gertatuko balitz, ba, gure egitekoa da, ba, hori erregistratzea, eta kasu hortan ba, argazkiak ataratzea, edo dana dalakoari, eta guk informea pasatzea, eta apur bat, ba, ez dakit, modu neutral batean edo, ba, ikuskatzea eta begiratzea prozesuan ez dela inolako ba, erabal garbia izan dela. Eta atzo ibili ginen ja, eskolaz eskola, ba, begiratzen eskolak zabalik zeuden ala ez, eta hori gaur deskanso, eta bihar hori ba, ikuskatzera. Bueno, ba, Euskal Herritik ehun hautetxe etorria, udalbiltzaren deialdiari jarraituz, eta bueno, berez AMIk gonbidatuta etorria, AMI da Asociación de Municipios por la Independencia, eta nazioarteko herrialde ezberdinetako hainbat gonbidatu gaude begirale gisa, bisitare gisa, eta guk egingo deguna da urriaren batean, bihar urriaren bateko erreferenduna ba, behatu eta ikuskatu eta bueno, ba, dena ondo dijoala eta begiratzea, ez? Baina baita ere etorria, bueno, ba, Kataluniar herriak eta urriaren bateko referenduna babestea, ez? Babestea, batetik babestea prozesu guzti hau, babestea Kataluniar herriaren borondatea, Kataluniar herritarren borondatea eta beziki alkateek eta hautetxiek egindako lana biharko referenduna burutu dadin. Ezinbestekoa dalako arduradun politikok ere ba, gure lana egitea herri borondate hori edo bideratzeko, ez. Eta bide batez ere salatu nahi dugu azken aste hauetan eta Kataluniar herriak bizi izan ditun hainbat eraso eskubide zibil eta politikoen urraketak eta bueno, ba hori ere salatzea bada, ez.